Kaixo, gaur ikusiko dugu nola ebaluatu ikasle baten azterketa ebaluazio irizpideka. Eta horretarako erabili dezakegu horrelako plantilla bat. Hemen adieraziko dugu ikaslearen izena eta taula honetan 5 zutabe dituenak jarriko dugu kontrola edo azterketa ordena berean, ariketen arabera. Lehenengo zutabea da ebaluazio irizpidea. Bigarren zutabea ariketa. Hirugarren zutabea lortu duen puntuazioa ariketa horretan, ikasle horrek, gehienez ariketa horrek ze puntuazioa izango duen eta ze kalifikazioa lortu duen ebaluazio irizpide horretan, ariketa horretan. Beraz, hemen ordenean jarriko ditugu ariketak edo ariketen atal bakoitza eta ariketa horri dagokion ebaluazio irizpidea guk erabaki duguna. Hemen jarriko dugu lortu duen puntuazioa atal edo ariketa horretan, gehienezko puntuazioa, hori bete adierazten dugu azterketan, zehaztuta egoten da, eta ze kalifikazioa duen ariketa horretan. Horretarako beti egiten da lortu duen puntuazioa zati gehienezko puntuazioa bider 10. Hori izango da, justo ariketa horretan, ebaluazio irizpide horrekin lortu duen kalifikazioa. Eta hori egin ondoren, beteko dugu taulatxo hau, behian daukagun hau, orokorra izenekoa. Adibide batekin ikusiko dugu, baina ikusten egin dezute hemen, nola antolatuta dagoen. 5 lerro daude, eta hemen jarri ditugun izenburu berdina jarriko ditugu hemen, baina lerroka, hau da, ebaluazio irizpidea lehenengo lerroa, bigarrena ariketak, hirugarrena lortutako puntuak, laugarren lerroa gehienez puntuazioa eta azkenekoa da kalifikazioa. Ebaluazio irizpide horri dagokion kalifikazioa. Hemen ikusten duzuen nola dauden guztira. Hau ikusiko dugu adibide batekin. Hemen dago azterketa bat eta azterketa hau banatuta dago atal desberdinetan. Azterketan idatzi dugun ordenean eta ataltxoak ere bai. Orduan, hemen ikusten dezute nola azterketa berez da 10-etik, baina jarri dugu 100-etik. Beraz, hemen dituzue puntuazioak, 3, 9, 6, 3, 7, 2, 3, 4, hori 100 arte. Beraz, azterketan berez izango litzateke 0,3 hemen, 0,9, 0,6, 0,3, 31 izango litzateke 3,1. Eta hemen ikusten dezute nola egin dugun adibidez. Hemen jartzen du berez ondo ulertu du jarduera. Hor berez idatzi beharko zenukete ze azterketan ariketaren ariketa zenbakia eta atala, adibidez bat A, hemen bat B, hemen bat C, edo bi bakarrik, edo 3 bakarrik, 4, zuek erabakitzen dezutena azterketan. Eta guk erabaki dugu, adibidez bat A, lehenengo ariketa A atala, izatea bat ebaluazio irizpidea. Bat B atala, adibidez bat 3 irizpidearekin. Horrela beteko genituzke lerro guzti hauek, bai? Eta hemen adierazten da ze puntuazio lortu duen atal horretan edo ariketa horretan. Guk hartu behar dugu kontrola eta bakarrik kopiatu behar dugu kalifikazioa hemen. Gogoratu hemen jartzen du 9, 3, hori da berez azterketan 0,3, 0,9, 0,6. Eta gero egin behar duguna da zutabe guzti hau batu.
dauden zenbakiak batu, eta kasu honetan ematen du 81,75 guztira. Hori da, azterketan lortu duela 9,175 kalifikazioa. Ehunetik 81,75. Horren ondoren, egin behar duguna da, ja, orokorra taula honetan, bai, hemen jartzen du pisua, baina pisuaren ordez hemen adieraziko ditugu ariketak, bai? Hau da, bat ebaluazio irizpidearekin ze ariketak ditugun, bai? Orduan, jarriko genuke bat irizpidea, eta adibidez daukagu adibidez, 1A ariketa, edo ez dakit, 2A ariketa, eta 2 eta 3A ariketa. Pues hemen idatziko genuke, pisuaren ordez, ariketak, eta jarriko genuke 1A, 2A eta 3A. Eta egin behar deguna da, hemen jarri, ebaluazio irizpide horretan, lortu dituen puntuak. Kasu honetan izango lirateke 3, eta 3, 6, eta 4, 10. Jarriko genuke 10. Adibidez, 3 bat irizpidearekin, hemen irakurtzen dugu bakarra dago, lortu ditu 7,75. Bai? Eta adibidez, 8 punto bat ebaluazio irizpidearekin, adibidez, lortu ditu 6, gehi 3 9, gehi 4 13, gehi 0,25 13,85, gehi 4,25, 18,10. Eta jarriko genuke. Kasu berean, beteko genuke hemen gehienez puntuazio hori. Adibidez, gehienez bat irizpideak zenbat puntuazio dauka, 3, gehi 3, 6, gehi 4, 10. Edo adibidez, 3 punto bat ebaluazio irizpideak gehienez 9 puntu. Edo adibidez, 8 punto bat ebaluazio irizpideak dauka 6, gehi 3, 9, gehi 4, 13, 14 eta beste 5, 19. Beraz, hemen oso argi adierazten da, ebaluazio irizpide bakoitzean ikasleak lortu dituen puntuak, eta zenbat da gehienez lort zitzakeen puntuak. Beraz, azken batean, ze kalifikazioa izango du ebaluazio irizpide batean? Bakarrik egin behar deguna da, lortutakoa zati gehienez bider 10. 10, zati 10 bat, bider 10, 10. Edo adibidez hemen, 9,75 zati 11 da 0,877, bider 10 da 8,317. Gogoratu, beti kalifikazioa lortzeko, ebaluazio irizpide horri dagokiona, beti da egitea lortu duena, zati gehienezkoa bider 100. Eta batzen badezute hemen lerro guztia hau, lortuta dituenak, puntuak, emango du lehen lortu dugun puntuazio berdina. Eta parametro hauek, zenbaki hauek kalifikaziokoak, sartu beharko genuke ja ordenagailuan dagokion lekuan, ondoren, azkeneko kalifikazioa lortzeko zuhaitzean. Hori behintzat inikan. Bale, hau da, ikasle baten azterketa nola ebaluatu? Ebaluazio irizpideka horri buruz jakin behar dezutena.